Eta Iñaki, zubiak aipatzen ari zara, kanpokoek gu sentitu behar gaituztela, eta bar, jakingo dugu, ea bertako batek, bertan bizi den batek zer pentsatzen duen momentu honetan, ea nola sentitzen den. Iñaki daukagu bestaldean, Iñaki Argentinan Buenos Airesen dagoela uste dugu okerrez pagaude. Iñaki Aramaio, arratsaldeon! Arratsaldeon guztioi. Iñaki, Buenos Airesen zaude? Bai, ointxe bertan da. Ze ordu da, orain hor? Ze ordu? Hemen ordu bat bai. Ordu bat, bueno, bazkaltzeko garaia. Ez ordu diferentzia bat. Iñaki, zuari zinen hemen Iñaki Goirizelaiaren hitzak entzuten, eta behin baino gehiagotan baietz egiten zenuen buruarekin? Adibidez, musean jolastea aipatu dugunean? Bai, musean jolasten dugu, bai. Ez dakika hori ingo, baina, egiten dugu. Eta, bueno, torrete da, Iñaki esan duen moduan, hango ohiturak mantentzia bai dantzak, bai abestiak eta bai musa ere. Eta, hori gu saiatzen dira hori egiten, eta, iaia, uste dut ondo egiten dugula, zatik urteak pasa eta Argentinako euskaldunak ondo ikusita gaudeta. Iñaki, zu gainera bertako euskal eskola batean egiten duzu lan, ezta? Okerrez pagaude. Nola daude kontuak? Nola lantzen duzu euskara, euskal kulturgintza, euskal kultura? Ni eskolara, euskal etxea den izena eskola, eta bi egoitza ditu, bata hemen Buenos Airesen, eta beste bat Buenos Airesen onduan. Eta, 3.000 ikasle ditugu, eta badago, bi eskola eta zaharren egoitza. Eta, helburua zen, 1904an sortua da euskal etxea, eta helburua zen, handik etorri ziren gazteak edo umeak euskal munduan, euskal eskolan jarraitu, eta zaharrak, azken egunak leku euskaldun batean amaitzea bizitza, ezta? Eta, gaur egiten duguna da hori mantentzia, eta umeek badute, eta umeek, 5 urtetik 14 urteak arte euskal kultura klaseak dituzte. Eta, ni komunikazio gure naiz, baina baita euskal kulturaren irakaslea bai. Eta egin duguna da erakustea, batez ere erakustea zer den Euskal Herria, non dagoen, zergatik gaude 8. erregalia edo 8. provintzia, eta ze importantzia den hau mantentzia. Lehen esan dudan moduan, urteak pasa eta oraindik euskaldunak, Argentinak ezagunak gea, eta gauzak egin dute euskaldunek hemen. Iñaki, egia esango izut, nik badakidalako, baina zuri entzunda badaezpada berriz ere fitxan begiratzen aritu behar izan dut, zu Argentinan sortua zara, ezta? Zure familia joan zen Argentinara, nor joan zen Argentinara, zein da zure historia? Aita etorri zen, txikitatik, 4 urtekin, etorri zen, aitona amonak, aita eta osaba, aitaren anaia, eta etorri zen 48an, 1948an, martxoan, eta atrilean iziko jaio zen. Azke, iziko hemen jaiota, baina han egina, Euskal Herrian egina. Eta, haiek etorri dira Argentinara, ondarrutarraz, eta aita, haume izan da zabaldarrak, baina, ondarrutik etorri dira. Eta, une hartan, aitutxek esan zion haumeri, Ameriketara goaz, eta Amerika handia, ezta? Eta, aitutxek esaten zuen, Venezuela erakuteko zatik ondarrutar asko juntziren Karakasera, edo Venezuelara, baina haumek bat zeukan hemen osaba eta neba bat. Orduan gutun bat idatzi, osabak txartelak bidali, eta Argentinara, Ameriketara egitea. Eta, justo Argentinara heltzean, La Plata da Buenos Airestik 70 kilometrora dagoen herria. Horko Euskal Etxeko batzordeak etxe berri bat erosi zuen, eta nahi zutena zen Euskal Herriko familia bat, edo hor bizitzea, eta jatetxea sortzeko. Haumek ez zekien janaria prestatzen, baina oso ona izan zen, eta orduan aitaren lehenengo etxea izan da La Platako Euskal Etxea. Orduan guretzako Euskal Etxeko bizitza, Euskal Etxea da guretzako bigarren etxea, baina aitarentzako lehenengo etxea izan da. Iñaki, Euskal Etxea aipatzen ari zarela, zuk ere ohitura onak ez galtzeko zure emaztea,
Euskal Etxean ezagutu zenuen. Bai. Eta familia bat. Familia bat egin duzu, Bai. hiru seme-alaba dituzu, ezta? Bai, Irune irakitazio, dira seme-alaba. Eta Begoni Andrea, eta gu, bueno, bosta nahi arrebakea, eta danok, bueno, bat izan, baina besteok, dana beste Euskal Etxeko batekin eskonduta gaude. Así que, hemen esaten duten, juduen, haiekin, bueno, haien artean eskondute dira gu, ja, juduak betzalakoak dira, gure familia. Zati, bueno, dana, bueno, nire semeako dira, Iruni jatik azier, gure bilobak Ander, Amaia, Garbine, Anaitz, bueno, eta barra. Bueno, gure bizitzara Euskal Etxe barruan, gu Argentinarra gara barik, hemen jaiota, baina, bueno, bihotza Euskalduna eta, bueno, bi herriak, Euskal Herria eta Argentina. Tira, Iñaki, benetan, eskerrik asko zuen esperientzia kontatzeagatik, esperantza ere sortzen digu, ez, historio ederrak. Bai, eta gogoa bertara joateko. Eta gogoa bertara joateko, eta gogoa zu ere onera etortzeko. Iñaki, mila esker gurekin izateagatik. Zergatik nahi duzuen arte bat izu hemen Euskaldunak hemen gaude, eta nahi duzen zuekin egoteko gogoa bere badokagu. Eskerrik asko, mila esker horixe da, ez da zubiak sortzea. Zubi personalak sortzea.